Zertan datza zuen lana? Guk prestatzen ditugu hezkuntza premia bezala dituzten ikasleak gero etorkizunean lan babestuaren munduan eta sartzeko. Orduan saiatzen gara ahalik eta autonomienak izaten. Zenbat laguntzaile zarete? Gu gelan gara 2 irakasle eta 2 hezitzaile. Guztira lau pertsona. Zenbat ikasle dira? Momentu honetan gelan daude 6. Orain arte izan dira 7, baina daude 6. Zer egiten duzue klaseak emateko? Lan egiten dugu hizkuntza, matematiketan ere orduak, euroak, gero hemetik kanpo daudenean, beraiek egiteko, erosketa bat egiten, osorutan hartu behar duten trena, orduan gu prestatzen ditugu saioak, gero hemetik ateratzen direnean hori dena egin ahal izateko. Zenbat urte pasatzen dut egun gelan? Depende. Normalean, 16 urterekin, gaitasun aldetik beraiek autonomoa badira eta bidaltzen ditugu Galdakaokoan Dramari zentrora zateko gela batetan. Eta hor bai lan konkretua egiten dutela lan babestuan sartzen. Hori adenaria tailerrak eta prestatzen dituzte karpinteria, jardineria, garbiketa eta horrelako gauzak egiteko. Orduan, batzuk egoten dira 16 urterate eta gero maila baxuagoa edo daukatenak edo gaitasun aldetik ez direnak autonomoak egoten dira hemen 20 edo 30 urte. ¿Vale? Venga, ahora... Miren. Llega. Andrea. No. Amabos. Amarillo. Eneko, zenbat? 16. Baina hemen batek gezurra esan dau. Mire, zenbat urte dituzu? 18. Talen esan du 17, ezta? Ezin dituzu urteak kendu, baja? Bale, miren da gelako nagusiena. Gustatzen zaizuena, hemen institutuan edo kanpoan? Berdin. Bueno, venga, hemen institutuan. Zer da gehiago gustatzen zaizuna, miren? Sukaldaritza. Sukaldaritza. Eskulana. Eskulana. Zuri, Andrea? Baina jokoa. Bai jokoak egitea? Miguel Ángel, zuri? Baloncesto da jolastea, ezta? Saskibaloia. Eneko, zuri? Sukaldaritza. Eta Ainoa? Ni ere sukaldaritza. Ostiralero egiten ditugu sukaldaritza saio bat, eta batzuetan sartzen ditugu pintxoak irakasle gela.